Langileen kontrako erreformen aurrean burujabetza eta eraldaketa soziala lelopean kontzentrazioa burutu dute EH Bilduko hainbat kidek. Kutxabankeko egoitzaren aurrean izan da. Hain zuzen, entitate honen jarrera salatu dute. Enplegu faltaren aurrean, axolagabetasunez jokatzen ari direla esan du Josean Agirrek. Madrildik edo Europatik datozen neurri murritzaileez gain, Kutxabankek erantzunkizun handia duela krisi egoerari aurre egiteko orduan. Enpresa txiki eta ertainentzat kreditu lerroak sustatu behar dituela. Gainera, onkologikoaren kasua gogora ekarri du, eta gizarte ekintza baztertu hala, kutxa privatizazioaren hildoa jarraitzen ari dela salatu du. Horregatik, hau guztia hau aldarrikatzeko Bilbon larunbat honetan egingo den nazio manifestaziorako deia luzatu dute. Bat egin nahi du EH Bildutik, larunbat honetan Bilbon egingo den nazio manifestaldiarekin. Oso garrantzitsua da garai hauetan kreditu lerroak sustatzea enpresa txiki eta ertainentzat. Kontrako norabidean jotzen ari da azkenaldi honetan Kutxabank eta horregatik hau guztia salatzeko eta enplegu publiko eta duina sustatzeko aukeratu dugu Kutxabankeko egoitza zentrala protestaldia burutzeko.